Egunon, danoi. Euskara batzorde burua, euskara zuzendaria, Forodunikoa, eta kitxoko lehendakaria. Torre zareten guztiok, dirudinez jatunan berik arkasta handia dute, eta jendea bai bidean da, kanpotik datozenak niko txokoak ez dituzte ezaguteko segura eskoak atzeko eta hortik gire dira, baina ez da singar dugu, ez da dena arezatatuko dela. Gaurko honetan, euskararen hizkuntzaren erabile ikuspegitik nik esango duke ertz importantenak lantzen direla, ez landu nahi direla edo jorratu edo behintzat horren inguruan hausnarketa saio bat egin nahi dela ez. Saioen artean, noski ikusiko da beste hizkuntzak zer eragina duen hizkuntzaren gaitasun eta maila batean erabilera, hizkuntzak bere gunea edo gotorlekua badu, eskola, gela. Baita ere, esan dezakegu ikasle irakasle arteko harremanetan, baina hori egia bada ere, egia da eskolatik kanpo, zenbat adinen aurreago, orduan da euskal erabileran indarra galtzen duela. Eta hortara datuztien, aipatzen diren kalkunaldiek eta hemendik esparru bertan landiko da. Eta horri eduta besteak beste eskola. Hemendik ateratzen badut dauzkagu eskola zantzeko kalkulen guztien ez. Eta besteak beste, hemen landuko dena da euskal erabileran transmisioez. Transmisioak, datutan ere gero azalduko da, zenbait izan horren inguruan harituko dira. Egoera ezberdinak azalduko dira, Nafarroako iparraldekoa, Euskal Autonomia Erkidegokoa, baina erabilearen ikuspegitik eta transmisioaren ikuspegitik hor daukagu errokari garrantzitsuenez. Nola bermatu hizkuntzaren erabileraren lotura belaunaldi batetik bestera. Jardunaldi horiek eta askotaren ezabeten euskara teknikarik lan desinte egiten esparru horretan, udaletan, merkaparitzan, bai Forodunikoan. Asko egiten da, baina baita ere, danon sensazioa dela gehiago egin beharren gaudela. Eta egin behar horretan, esparru oso zabala da, zabalegia dira. Horretan esan behar, egiten dugun guztia gutxi izango dela, bai ezinbestekoa izango dugula neurtzea, zenbatetan eskolaz kanpoko ekintza horietan edo euskaren transmisioan eraginkorrak garen, bai izan behar noski gaitasun bermatzen eta baita esan behar guraso gehien bat, guraso mistoen kasuak hor transmisioa bermatzeko tingartzeko alegin berezia egin beharko genukeela. Horretan, zerregin handia daukagu, ez bakarrik instituzioek, baizik eta ere, gizarte eragile zehoiek daude, nagusik errotuta, udaletan ez. Eta, besterik gabe, hitza pasatzen diotu gona du. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jokin. Egun guztioi. Horreitzen badazue, iazko jardunaldien hasieran ohartarazi nuen euskararen transmisioaz sarriegi zabaltzen den ikuspegi baikorreriaz. Eta aipatu genuen azterketa ugariagoen beharra badagoela gai honen inguruan. Eta berriki ezagutu ditugu hainbat azterketa batez ere hezkuntzaren bidezko transmisioari lotuak. Bat izan da Nafarroako haur eta lehen hezkuntzako eragileek azaleratu dutena eta kezkagarriak eman dituzte. Geldialdia ereduan Nafarroan eta baina alde handiak ereduaren baitan Nafarroan ezarrita dauden banaketa linguistikoien baitan. Eredua uneko 98an dago eremu euskaldunean, baina mistoan uneko 29a eta ez euskaldunean, eremu ez euskaldunean uneko 5. Eriki ere, eta gaur hemen azalduko dute soziolinguistikako usterrekoek, arrua ikerketaren emaitzak ere izan dira. Eta hor ere, nik ez dut hori azalduko, baina bideia ematearen, azpimarratu da geroz eta lehenago erralduntzen direla aurrak,
eta batez ere gizarteak berak eraginda. Gauzak gara, ze ondorio ikusten ditugu honen aritik, ezta? Jakina, aurrak euskaraz eskolatu behar dituela, hori zalantzarik ez dago, ezta? Eta askorentzat gainera euskararen transmisiorako bide bakarra hori baita. Baina hori ez dela aski. Eta hori bagen egin, baina nolabait, azterketa hauek erakusten dutena da, konfirmatu egiten dela bagenuen susmo hori, ezta? Gizarte euskaldundu behar dugu. Bestela horrek ez dute beraiek gizarteak egiten ez duenik egingo. Eta erreferentzia euskaldunak behar dituzte horrek. Euskararen herria da gurea, euskararen etxea, eta etxea sortu eta zaindu dugu, euskarari etxeari eutsi diogu, eta oinordekoei laga diogu, pasa diogu, transmititu dugu. Baina ez nahiko genuken moduan. Errentan bizi gara, apopillo, eta ezin gure etxeko nagusi izan. Ezin gure etxea lasai gobernatu. Eta hortan ere, hizkuntza politikan ere buru jabetza behar du. Edo nola ere, eta hori iritsi bitartean, edo hori lortu bitartean, etxearen abeak zaintzen, hau da, euskalduntzen jarraitu behar du, eta bereziki, etxearen kantoi harria, etxeari eusten dion harriari, transmisioari, erreparatu behar dugu. Ezin dugu atzera pausori izan. Hori baita hizkuntzaren berrestrukturapenaren prozesuaren muina. Bestela etxe erori eta euskararik gabe geratuko ginen. Horregatik guztiagatik gaurko moduko jardunaldi hauek iaz esan genuen bezala oso beharrezkoak eta interesgarriak iruditzen zaizkigu eta eskertzen dugu zuen ahalegina jardunaldi hauek antolatzeko. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko Ibar Podalaren izenean Ibarrera gerturatzearen. Ibar Podaletik eta euskara kultura batzorde buru izan, besterik ez, zein arlo arrantzitsutzat jotzen dugun Podaletik euskararen transmisioa. Transmisioatik hitz egiten dugunean, aurrekoaz eta ondorengoaz ari gara. Aurrekoak erakutsi dugu guri, eta guk ondorengoari. Hori, etenik gabe gertatuko da transmisioa ona denean. Familian gertatzen denean batez ere, emozioekin lotzen dugunean. Baina urte askotan esan ala esan. Eta gaindik ere batatu, ez da betik horrela izan. Eta familia inguruak aukera hori ematen ez dugunean, hezkuntza sistemak ematen dio euskalduntzeko lehen bidea umeari. Horri, hasialdiak kulturgintza eta hala egiten zaizkio. Euskaldunen intentsitatea biharten herrietan, mekanismo guztiak behar izaten ditugu, ume horiak euskaraz bizi daitezen. Kikea Munarrizek aste honetako eta Kikeko Aldizkariko elkarrizketa bioterarekin bat egiten dut. Eta ez gara bakarrik ezagupenean geratu dira. Etxetik kanpo ikasi duen horrentzat, erabilera esparruak oso garrantzitsuak dira. Eta gaur, hemen horietako batzuen berri izango dugula uste dut. Besterik ez nire aldetik, ikusten dut egun ederra pasatuko dugula, gaur egarren, mai honetan izango ditugun aditu esker, eta batzuen izandako esperientzia ezagutzen. Esker berriro ere, esperientziaren gurekin konparte ditzera eta bukatzeko, egun hon eta azteko eskerrik asko danori, gure egun bidapena onartu eta etortzea gaitxik, gaitxa izlari zide, ganera bat, horreko bide dizinuetan egon zinazien, edo emozionan, ez dut izkasutua gala gaurkoan bere hamen egotia. Dakitzu euskara elkartigantzat gai estrategikoa da transmisioa, gai entzeko zinbestekoa dela zutza eta hori familian jasotzea eta bidea asko erresten dago. Horregaitzik pentsatzen dugu euskaldun guztiak hartu behar ditugula kontutan, baina ez euskalduna bakar, euskara zizatizena hartu behar kontutan hildo hau lantzeko gara esan eta zinen behaztu eta transmisioa izateikela vertikala edo horizontala.
Mintegi honen helburuan, gai honen gainean dauzen esperientzien berri jasotzea da, eta bide batez, etorkizuneko lan ildoak definitzea edo etorkizuneko lan ildo estrategikoak definitzen laguntzea. Guk behintzat gaurko egitaragoa helburu horrekin osatu dugu, besteak beste Lapurdi Basen Nafarroa eta Zuberoako transmisioen inguruan ingo dugu berba lehenengo aldiz, eta bukaeran egunean ziarren berbaindakoak errepasau eta dinamika berrizak ezagutuko ditugu Kika Munarsek zuzendu edo gidatuko daren esan dut transmisioa gai estrategikoa da Euskara Elkarteantzat, aurrera da gehiago zen dinamika asko transmisioak pilotutakoa dira, baina inberian pentsatzen du administrazioari badagozkizola gai honi lehentasuna ematea, eta guk aurrera da gehiago zen ekintza guztiak edo gure ekarpena eta gure esfortzua gure ekarpena edo esfortzuen tamainako alegina izia badagokizuela edo badagokizuela administrazioari. Aurtengoa Euskal Transmisioari buruzko hirugarren mintegi da. Nire zaudetzi aurreko bi urteetako giro eta mailari, ia danon artean lortzen dugun. Gu behintzat ilusioz beteta gauz eta danok espektatiba betetzea espero dugu.